Formean hiru gauza egin ditu. Lehendabizi ikusi nun gauden. Eta bigarrena, buelta eman, aber, hor gauden egoera oso nahiko kaskarra zan, eta orduan zehiatzen gara ikusten ze palanka dauzkago gure egoera aldatzeko. Eta hirugarrena, konklusio edo estrategia bat proposatzen zehiatzen gara Euskal Herriako. Lehenengoan, ikusten dugu, ba, orain azken bi urtetan, ba, bai biztanleko errentan eta bai esportazioan gaizkiago joan direla gainerako herrialdetan baino. Zergatik, ba, besteak beste, 2008an, krisia lertzen danean, erresistitzeko estrategia bat jarraitu gendulako. Baina ez ajuste egiteko, edo ez da diferentziatzeko edo diversifikatzeko. Resistitzeko politika horrek ba, muga ditu, eta krisia oso luze baldin bada, azkenean porrot egiten du. Porrot hori ikusten dugu 2011-tik aurrera, ba, ja, enpresak enplegua murrizten, azten diela, eta modu hortan produktibitatea handitzen eta lehiakortasuna berreskuratzen. Baina lehiakortasunaren berreskurapena ba, enpleguren kaltean izan da, eta orduan bide hortatik ez daukagu luze joateri. Azkenean egin behar duguna da gure ekonomia diversifikatu, egiten ditugu produktuak aldatu, hau da, eraldaketa produktiboa, eta horretarako informe honetan hori nola egin diteken, ze nolanko palanka dauzkagun hori egiteko, ba, informean zehar, aztertzen dugu.